Kaixo, Andrea deitzen naiz. Aisialdiko talde bateko hezitzailea naiz. Eskoletan eta gizarte erakundeetan egindako hezkidetza autodiagnostiko prozesuak, praktiketan oinarritutako ikaskuntzak izeneko proiektuan izan genuen gure esperientzia kontatuko dizuet. Prozesu osoan Alboan Fundazioa izan dugu bidelagun, eta beste erakunde eta kolektiboak, aisialdiko taldeentzako autodiagnostikorako tresnaren proposamen bat eraiki dutenak hain zuzen ere. Erronkandiak bizi izan ditugu. Lantaldeko kideen implikazio maila desberdina, aldaketak iraunkorrak izango ez direnaren beldurra, eta baita, lan guzti honek jendearen behar izanei erantzungo ez dien kezka. Bizitzaren aurrean dugun jarrera aldatu duen pandemiaren iristea ere zaila izan da. Emozioekin dantzan egon gara, eta prozesu hau sentimenduen errusiar mendia izan da. Negarra, poza, amorrua, arrotasuna, ziurgabetasuna. Baina guzti honek bere fruituak eman ditu. Izaera ezberdinetako gazteen taldeekin lan egiten dugun pertsonen eta erakundeen artean aliantzak sortu ditugu. Eta prozesuan parte hartu duten gazteen proposamenek asko aberastu gaituzte. Ustekabean, gazteen aisialdi arloan hezkidetzako pedagogia baten bidez, ekintza eta eraldaketa sareak bultzatzen dituen talde handia sortu dugu. Oraindik erronka handiak ditugu aurrez aurre. Gai berriak sortu eta egunerokotasuneko ekintzetan hezkidetza integratzen jarraitzea. Hala ere, seguru nago, elkarrekin hazten jarraituko dugula. Hezkidetzaren autodiagnostiko prozesua evoluzionatzen doa, behin eta berriro hasten da. Tresna hau, hezkidetza lantzeko interesa daukaten taldeekin partekatzea gustatuko litzaiguke aurrerantzean. Zuen taldearen autodiagnostikoa egin nahi baduzue, gogoratu funtsezkoa dela erabakiak hartzeko arloaren, udala eta patronatua, monitoreen, familien, gazteen eta alboanen implikazioa lorpenei eusteko. Prozesu honen parte izatearekin arro nago, eta zortea da niretzat hezkidetzako ametsak partekatu ahal izatea, bidean ezagututako hainbat pertsona baliotsuekin. Bat egin ezazu Alboan gazte sarearekin eta Eduka Alboanekin, gizarte eraldaketa eta hiritartasun globalaren aldeko ikaskomunitateak.